Bueno, hor berriro ere da hori, en fin, ez pixka bat lehen bezala, ez nazioaren inguruko kontua bezala, baina neko neurotikoa naizela, eta orduan azkenean neurotiko batek ez du aukeratzen inoiz, ez? Bueno, hori esatera natorrena da, kau, ikuspegi nahi baldin baizu hizkuntzaren eta ikuspegi batetik, ikuspegi soziolinguistiko batetik, nire literatura komertziala, bestsellerismoa existitzeak euskeraz, euskeraz produzitzeak mota horretako liburuak, eta itzultzea halakoak geroz eta gehiago, pues, ikuspegi horretatik positiboa iruditzen zait. Hori izango litzateke bestalde integratuaren, ez? Erabilita pixka batez Umberto Ekoren kontzeptu horiek, ez? Apokaliptikoak eta integratuak, ba, integratuaren postura, ez? Eta nik batzutan oso integratua naiz, alde horretatik, en fin, ez? Postmodernia bizi, bizi dut bete-betean, ez? Baina, badago beste momentu batzutan, zeinetan snob jartzeko gogoa sartzen zaidan, eta eskizito eta, en fin, ez? Kultura garaia nolabait defendatzea komenigarria iritzen zait, eta ikuspegi horretatik zergatik izan behar dugu normalagoak eta gure literatura ere izan halako gauza produzituko dituenak, azken finean entretenimendua dena, eta bueno, entretenimendua izan daiteke literaturaren nahi baldin badezu helburu posibletako bat, baina hori bakarrik denean ba iruditzen zait literatur mailan galdu egiten dela zehozer, ez? Gutzen nuen Harry Potter irakurriko. Bai, bai, irakurri dut. Esate dizut, nik ere bat, esan egite, nik ere bat, ezin zera denbora guztian Proust irakurtzen. Aritu, ze gertatzen da? Kau, nik entretenimenduaren industria asko zabaldu egin da, ez? Eta agian gaur egun literatura, entretenimenduzkoa, ez da horren beharrezkoa zergatik beste arlo batzuetan, telebistan bertan, zineman, por supuesto, eta bari ikusentzunezkoan are bideo jokoetan ere oso kalidade honiko entretenimendua saltzen delakoia da. Neri hor gehiago preokupatzen nauena da nolabait, hau da, literatura mota horren aldarrikapena, ez? Eta batzuetan egilek eurek egiten dutena, ez? John Grishanek esaten du, ez? Zera bakizu novela, abokatuen novelak eta egiten dituen horrek, ez? Berak onartzen du eta elkarrizketa bat irakurri nion behin El Paisen eta alde horretatik iruditu zitzaidan oso ondo zegoela, nik ez dut literaturarik egiten. Nik naiz entretenimenduaren industriaren zati bat.